Nik sortu duten materiala honako hau da. Hemen zenbakikuntza landu beharko dute eta umeek beharko dute gaztaitxo hauetan dauden irudi kopurua zenbatu eta pintzetan dauden zenbakiak erlazionatu. Orduan, horrek beharko zutena da hauetako gaztaitxo bat aukeratu, gaztaitxo bakoitzaren barruan 6 pusketa daude, eta bakoitzean kopuru desberdina, 0-tik 5 bitartean. Eta hau, engoz luteke bat hartu, eta horrek kontatu beharko zuten gaztaitxoaren zati bakoitzean zenba dauden, adibidez. Hemen 2, 1 eta 2. Orduan, 2 zenbakidun pintza hartu, honako hau, era berean pintza egiten ikasiko dute, eta 2 dagoen lekuan, hemen pintza ipiniko dute. Horrela, gainontzeko urrengokoan, hemen 1, 2, 3 daude. 3 zenbakidun pintza topatu, kasu honetan hau, eta hemen 3 dauden lekuan ipiniko genuke pintza. Eta honela, gainontzeko guztiekin, hemen jarraian, 1 ipiniko dugu, eta hau izango da, ni prestatu dudan materiala.